Hogeita bederatzigarrena 11 minutu eta 27 segundutan. Eta gogoratu guztira 20 minutu hilarko dituztela. Hogeita zazpigarrena. Berrogeita zazpi. Eta berrogei segundu faltan. Azkeneko 30 segunduak eta hori 48. plaza. Hogei segundu. Berrogeita bederatzigarrena eta 10 segundu faltan. 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Txalo bero bat deneko zeinen askotan eta askotan izatero bai. Lehenengo plaza. Azkeneko 30 segunduak. Hogei segundu. 15. 15. Eta azkeneko 5 segunduak. 3, 2, 1, denbora.